izanen oien maizter, laster, bazter baten geldituko dira eta zer. Lehena, oilasko erbi! Euneko 50 oilasko! Euneko 50 erbi! Euneko eroi! Gidari bila? Beti bizi nahi izan dut abentura bat. Hori da! Harrapatu! Korri! Hopper oilasko erbia! Urriaren 28an zinemetan baino ez! Adar bakar bat hiltzeko modurik ziurrena lepoan jotzea da! Heriotza! Heriotza! Gu ere basoa gara. Eta basoarekin hilko gara. Zuretzat Txema Pamundi zukurratu baitzenuen bidea, eta zuretzat Pepinoain emandako fruituagatik, itxirentzat, eta azkaratetarrentzat, Maritxul eta Mendia familia arategiarentzat. Zuretzat el bizkotxo ukitzen duzuna bizkotx bihurtzen duzulako. Ekintzaileentzat, inkonformistentzat, ausartentzat. Superdenda guztientzat superbotereak ditu Euskaltelek. Ikusi hemen euskaltel.eus superdendak. Alokairuaren kudeaketa zahanztea. Errenta hilero kobratuko duzula ziur jakitea. Eta zure etxea esku honetan dagoela jakitea. Badakigu zer behar duzun etxe bizitza alokatzeko. Utzik dagoen etxe bizitza bat baduzu, Bizigune da zure programa. Eusko Jaurlaritza, Euskadi, auzolana. Larun batean piztutako Balmasedako sutea kontrolatzea lortu dute Bartugunean lanean dabiltzan suhiltzaileek. Bizkaiko Aldundiko mendi zerbitzuen arabera lurraldean behintzat sua ez da gehiago edatuko, baina seguruenik suak eragindako zonaldeak erretzen jarraituko dute. 500 hektareatik gora kiskali ditu suteak, lehen kalkuluen arabera. Atzo alerta laranja ezarri zuten Euskal Autonomia Erkidego osoan baso zute arriskuagatik, haize bolada bortitzen eta lurzoruak duen lehortasunaren ondorioz, eta gaurkoan abisu horia dago indarrean arrazoi beragatik. Kaixo guztioi, eguerdian ongi etorriak gurean gaur magazinera. Urriak 24 ditu astelena da. Gauean zehar hobera egin dute baldintza meteorologikoek eta urri esker handi batean ia foku guztiak mendean hartu izan dituzte. Balmaseran bertan 3 baserrik kiskali dira eta sugarrek hainbat etxe bizitza kaltetu dituzte. 12 familia etxetik atera behar izan dituzte, baina bakarra dago orain bizilekutik kanpo. Aiara de Urreta lankidea, Balmaseda, zein da egoera? Balmasedako sutearen egoera kontrolatuta dago. Larun batean piztutako sua kontrolatzea lortu dute bart gauean lanean egon diren 100 bat suhiltzaile. Hala ere, momentu honetan oraindik lanean jarraitzen dute 50 bat suhiltzailek eta horren adierazle da hidrohegazkinak ikusi ditugula hemen kontrolgunetik. Pero bueno, somos optimistas porque como decía, el incendio está controlado, está bien perimetrado. Y vamos a confiar en el trabajo de los bomberos y las bomberas. Momentu honetan, perimetroa kontrolpean dago eta ez da gehiago edatuko, ez da gehiago sutea zabalduko. Baliteke oraindik ere haizearen eraginez, oraindik hemen haizea egon badagoelako, ez atzo beste, baina badago haizea. Baliteke barruan, perimetro horren barruan, haizeak oraindik han eta hemen zerbait biztea, baina hori kontrolpean dago baita ere. Ez dago arriskurik beraz sutea edatzeko, ez da gehiago zabalduko. Hori Bizkaia aldean. Badirudi Burgos aldean oraindik ere bizirik dagoela sutea eta badira Bizkaiko baliabideak bertan laguntza ematen, badira baliabide materialak eta baliabide personalak ere.
Bizkaian esan dezala, Balmasedako sute hori kontrolpean da, baina orain Burgosera edatutako sutea da gehien kezkatzen duena, Jaurlaritzak baliabideak bidali ditu bertara, Jara, konta iguzu? Balmasedako sutea kontratuta dago eta jakitera eman dutenez. Gainera, sua ez da gehiago eratuko. Hala ere, lehen balantzaren arabera dagoeneko Bizkaian soilik 500 hektareatik gora erre dute sugarrek. Gainera, 3 etxebizitza erre dute sugarrek eta hori horietako bakar bat zegona abitatuta. Baso suteak Zaia eta Gordesolako udalerrei ere eragin die. Hala ere, Bizkaiko sutea kontratuta egon arren, gehien kezkatzen duena Espainiako Burgoseko fokua da. Burgoseko probintziaren iparralderaino iritzi baita sua eta bertan ez dago kontratuta sua. Egoera horrela, Kastilla-Leongo gobernuak laguntza eskatu dio Jaurlaritzari eta momentu honetan 50 bat suhiltzaile daude bertan Burgosen lanean. En este momento tenemos varios focos que estamos atendiendo. En la zona suroeste, en el límite con Castilla y León, con Burgos concretamente, se está trabajando, se está apoyando a los medios que tiene Castilla y León. Se está, pues en la zona de Angostura. Y repito, se está trabajando en ello y si disponemos de más medios les ayudaremos porque nos han solicitado ayuda. En lo que es Vizcaya, la zona vizcaína, pues tenemos focos en la zona izquierda, en la margen izquierda y en la margen derecha de Cadagua. Todos ellos están controlados, no extinguidos. Eta behin sutea kontrolpean hartuta, orain argitzeke dago zerk eragin duen sute hori, Jara, ikerketa abian da. Balmasedako sua larun batean piztu zen eta bazirudien kontrolatuta zegoela. Hala ere, larun bat arratzaldeko haize bolada indartzuek berriro piztu zuten sutea. Edonola ere momentu honetan Bizkaiko sutea kontrolatuta dago eta Jaurlaritzak jakitera eman duenez abian da ikerketa suak zer eragin duen jakiteko. Hori bai, adierazi dutenaren arabera momentuz goiz da hipotesiak emateko. Zantzarekin honetan elkarlanean dabiltzan kidego guztiak jotak dabiltza, arrazoiak zergatiak eta bilatzen eta egon daitezkeen pista guztiak arakatzen eta kontrastatzen. Beraz, oraindik ez dugu horri buruz ezera aurreratuko, goizegia delako, baina ikertu egin behar da, zerk provokatu duen sutea eta, ikerketak emaitzak eman ala, partekatuko ditu zuekin. Arabako suhiltzaileak ere aritu dira egunotan suhiltzatzeko lanetan eta Araban bertan suterik ez, baina Iseufada gogorrek kalte ugari eragin dituzte Gasteizen apurtutako zuhaitzak, eroritako adarrak eta haizeak eramandako edukiontziak izan dira kalte nagusiak. Hori esekaitze boladak asteburuan zehar utzitako irudia gogoratu haize boladen eraginez orain ere, gaurkoan ere abisu horia dagoela ezarrita Euskal Autonomia Erkidegoan, hori izango da hizketa gai nagusietako bat, baina beste gai batzuei ere heldu behar diegu, izan ere Nafarroan, hor dago ekimenaren deialdiari jarraituta, Nafarroa osotik etorritako 100 lagun elkartu dira Tuteran. Herritarrei ezarretako euskararen zonifikazioa salatzeko eta euskaraz bizitzeko eskubidea aldarrikatzeko. 1000 lagunek zeharkatu dituzte Tuterako kaleak, zailtasun guztiak gorabera, gobernuak nahita euskaraz ikasteko aukerari gabe utzi duen eremuan, euskal hiztun komunitate bat dagoela erakusteko. Zonifikazio linguistikoa indargabetzea eskatu dute, eta ildo horretan, Nafarroko zonifikazio linguistikoa ezabatzea, gizartarentzat aurrera pauso garrantzitsua izango dela azaldu dute, aurrerapen handia, justizia sozialean eta lurraldaren batasun eta kohesioan ere. Paul Bilbao Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusia.
nik uste dut larun batean kontzertu egon arren herri bizi gogo horrek kantatuko duela, ozen kantatuko duela, eta gainera pozik beteko ditugula Tuterako kaleak, hor dagori botatzeko. Gizarteari erakusteko, bagarela, eskubide osoa dakagula euskara bizitzeko, eta badagokila bingoz Nafarroan. Eta azaroaren 10 bitartean Herrigora elkarteak auzolan ariketa handi bat jarri du martxan, berriro ere Nafarroako hegoaldeko eta erdialdeko produktuez osatutako 3 saski eskainiko dituzte, eta saski bakoitzaren balioaren laurdena, ohikoa den legez, Nafarroako euskararen aldeko mugimenduarentzat izango dira. Hegoaldeko usta Euskarari ikuska kanpaina abiatuko dugu gaur hemen. Urriaren 22tik azoraren 10 luzatuko den auzolan ariketa erraldoi honetan, Nafarroa hegoalde eta erdialdeko produktuz 3 saski eskainiko dira. Herrigorak egiten duen papera bada pixkat arintzea, zonifikazioak egiten digun kaltea. 2013tik banatuko dira 1.600.000 euro zonaldeko euskalgintzarentzat. Diru hori lehen banatzen zen sortzen ikastola eta zonaldeko AEK artean, eta orain dela 3 urte sortu zen agerraldia ekimena, eta ekimen horrekin ematen diogu herriari hitza, haiek eskatzeko zeintzuk diren zonaldeko beharrak eta haien herrietan zer beharrak dituzten ekintza berriak aurrera eramaten. Hasi da munduko euskal pilota txapelketa Miarritzen. 5 kontinentetako 36 selekzio lehiatuko dira, 19 modalitatean, baina euskal selekzioa ez da arituko, ez denez ofiziala, ezin du parterik hartu Nazioarteko Euskal Pilota Federazioak antolatutako txapelketa ofizial honetan. Euskal Pilota Selekzioa kolektiboak protesta egin du ofizialtasuna aldarrikatzeko, Euskal Herriko instituzioei exigitu diete gainera, euren esku dauden tresna juridiko, politiko eta pertsonalak baliatzeko ofizialtasuna lortzen laguntzeko. Gure egian, gurea dugun eta gure izena daraman kirolean, hau gertatzea, lotzegarria eta penagarria dela deritzogu. Gu, euskal pilotariak garenez, Euskal Herriko koloreekin, eta gure ereserkiaren doinupean lehiatu nahi dugu. Beraz, Euskal Herriko selekzioak bere izena daraman kirolean nazioarteko txapelketak jokatzeko izan beharko lukeen eskubidean oinarrituta. Euskal selekzioaren ofizialtasuna aldarrikatzen dugu. Utzi dezatela inposaketaren bidea eta errespeta dezatela kolektiboki, nazio modura eta individualki Euskal pilotari gisa dagokigun eskubidea eta behingoz onak dezatela Euskal Pilota Federazioa bazkide gisa beste nazio bat bezala. Jarritz, Euskal Herria 2022ko urriaren 23a, Euskal Pilota Selekzioa kolektiboa, mundiala bai, Euskal Herria ere bai, inposaketarik ez, ofizialtasuna. Dendartean Gipuzkoako merkatari, ostalari eta zerbitzarien elkarteak protesta egin du Donostian, Foru Aldundiak ezarriko duen ticket buy sistemak kalte egingo diela esateko. Iruzurraren kontra Gipuzkoako Foru Aldundiak ezarretako sistemarekin kesu dira ehunka autonomo eta merkatari txiki. Diotenez, trantsizioa behar bezala egiteko bitartekorik jarri gabe ezarriko du ticket buy Aldundiak. Euren iritziz saltoki txikiak bizi daitezten eta egoera hobetu dezaten baliabideak jarri beharrean, beste traba bat jarriko die Gipuzkoako Foru Aldundiak, handiei mesede eginez bien bitartean, hemen kokatzen diren marka eta kate erraldoiak eta internet bidez saltzen duten plataforma handiak ticket baitik libre daudela salatu dute. Azken orduko aldaketarik gertatzen ez bada, derrigorrezkoa izango da sistema datorren azaroaren 1 aurrera.
Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza lege aurre proiektuak sistema duala betikotzen duela iritzita, ELA, LAB eta Estela sindikatuek grebara deitu dute azaroaren 30ean eta abenduaren 14ean hezkuntza publikoko sektorean. Aurkeztutako zirriborroak gainera sindikatuen ustez ez ditu urratzik ematen sare publiko bakar, euskaldun eta propioa lortzeko bidean. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza lege aurre proiektuak sistema duala betikotzen duela iritzita, ELA, LAB eta Estela sindikatuek grebara deitu dute azaroaren 30ean eta abenduaren 14ean hezkuntza publikoko sektorea. Deitu ditugun edo antolatu ditugun mobilizazioak, 2 egunetarako antolatu ditugu nagusiki, azaroak 30erako eta abenduak 14erako, hezkuntza publikoan, publiko osoan greba egunak izango dira, eta mobilizazioak hezkuntza sistema osorako. Aurkeztutako zirriborroak gainera sindikatuen ustez ez ditu urratzik ematen sare publiko bakar, euskaldun eta propioa lortzeko bidean. Hezkuntza lege aurre proiektuaren zirriborroa aztertu eta egungo hezkuntza sistema duala betikotu eta gainditze bidean jartzen ez duela baloratzen dugu. Horregatik, sare publiko bakar, euskaldun eta propiorako bidea egin beharko lukeen legea behar dugula uste dugu. Hezkuntza legeak jaso beharko lituzken neurriak zehaztu dituzten publiko ardatz izatea, segregazioari aurre egitea, lege propioa eta euskara erdigunean jartzea besteak beste. Lehenengoa, publiko ardatz izango duen hezkuntza legea nahi dugu. Segregazioari aurre egin eta gizarte kohesioa bermatuko duen hezkuntza legea nahi dugu. Hezkuntza lege propioa nahi dugu. Horrela, mobilizazioak iragarri dituzte aurre proiektuaren kontra eta behin betiko legea langileekin egin dezatela eskatzeko. Eta nekazal eremu batean egitekoa den etxe bizitza proiektuaren aurka manifestatu dira Kanbon, Lapurdin. Ehunkalagun kaleratera dira, Bagez Immobiliar enpresaren proiektua oztopatzeko lurrak okupatu dituzte asteburu honetan. 3 eguneko lur okupazioa egin dute iragan asteburuan Marianiako laborantza lurran defentsan. Ehunkalagun bildu dira Kanbon asteburuan urte askotako borrokari eutsiz. Larunbat goizean Kanboko kaleak bete zituzten manifestariek laborantza lurrak ez unki lelopean. Marienia eremuko laborantza lurretan Boigues Immobiliar enpresak duen eraikuntza proiektuari aurre egin nahi diote herritarrek. Kanboko oposizioko nahi dugun herria taldeak FDSA, Jaieunes Agricultors eta LB laborantza sindikatuek lurtzendi elkarteak eta ostia sareak deitu zuten parte hartzera. Kanboko herriko etxean ekin zioten manifestazioari. FDSA eta ja sindikatuetako laborariak traktore gainean aurretik eta gainontzeko herritarrak atzetik Marieniako lurretaraino. Bertan amaitu zuten manifestazioa parte hartzaileek nabarmenduz kalitate handiko lur horiek babestu behar direla. Gure helburu nagusia da hazten gaituen 10 lugaren zaintzea eta etxaldeen mantentzea lugalde untan. Marieniako lur biziki onak dira laborantzarako eta behin artifizializatu onduan betiko galduak izanen dira eta ez dira gehiago azkurri emaile izanen. Lurzaindi elkarteko bozeramaileak gaineratu zuen laborantzak beharrezko funtzioak betetzen dituela eta aktibitate ekonomikoa ere badela. Jatekoa ekoizten, paisaiak entretenitzen, joaniztasuna zaintzen eta ere enpleguak sortzen. Sobera usu, ahazten da laborantza aktibitate ekonomiko bat dela ere. Kanboko Marieniako lurren defentsan jarduten duten eragileek ez dute amore emateko asmorik. 3 eguneko okupazioaren ostean dei egin diete herritarrei Boigues Immobiliar enpresaren makinak iritsiko direnean horiek oztopatzera gerturatzeko Marieniako lurretara. Gaur-gaurkoz, kadek lurzaindiak eta nahi dugun herriak errekurtsoa abiatu dute Paueko auzitegi administratiboan eta egin berri duten helegitaren emaitzaren erne daude. Eta igandera arte, Via Campesinako hainbat erakundetako ordezkariak izan dira Euskal Herrian, emakumeak izan dira batez ere, Via Campesina ezagutzera eman dituztenak, eta Euskal Herriko ordezkariak elikadura buru jabetzaz hausnartzeko erresistentzia hasiak jardunaldietan izan dira. David Lopategi dugu pantailaren beste aldean, Bizilur elkarteko kidea da bera, eguerdion, David.
Kaixo, eguerdion. Elikagaien prezioak gora egiten jarraitzen dute, marka guztiak hautsi dituzte azken hilabeteotan, eta igoera horren aurrean, edo buruan, hobeto esan da, elikagai freskoak daude, hori esek izan direlako gorakada handiena jasan izan dutenak. Egoera testuinguru honetan, zein erronka ditugu aurretik? Bueno, erronka itzela eta erabatekoa da. Azkenean bi ekoizpen eredu ezberdin bien arteko talka dago, baina oso talka desorekatua. Alde batean badekogu ekoizpen eredu agroekologikoa, tokiko ekonomian eta tokian tokiko ekoizpenaren oinarrituta daudela, eta gero bestaldetik dagoela ekoizpen eredu globalizatua, erabat industrializatua dagona, erregai fosilen oso menpekoa dena, energetikoki oso menpekoa dena, eta aldi berean ere oso globalizatuta dagona eta elikagai kilometrikoak bultzatzen dituena. Horrek nora garamatza, azkenean ekoizpen eredu jasangaitz batera eta menpekora. Orduan, honen aurrean zer egin behar dugu? Daukagune erronkak eta ditugun alternatibak elikadura buru jabetzak proposatzen dituen, eta azkenean egin behar duguna da ekoizpena berlokalizatu, Euskal Herriratu eta ahalik eta gertuen elikagaiak ekoitzi eta kontsumitu, ez da? Orduan, hori da, nik uste daukagun erronkarik handiena, eta gainera Ukrainiako aferak oso argi uzten dozkuena, ez da? Kanpotik zenbat eta menpekotasune gehiago edukin, orduan eta faktore gehiago eragingo dozku, eta horrek ekoizpenaren errentagarritasunan sekulako eragina dauka. Aipatu dugu, azken egunotan izan zaretela kontaktuan Via Campesignako emakumeekin ere, arazoak eta erronkak berdintsuak dira, zer eman dute bilera hauek? Bai, esan da oso, mankorra izan dira topaketak eta egin ditugune ekintza guztiak, batez ere erdietzi duguna izan da, etzai berdintzua daukagula, eraso berdinak ditugula, baina egia da gero testuinguruaren arabera hori kokatzen da eta hori islatzen da, edo ondorioak oso ezberdinak dira, ezin dugu konparatu, egia esan da, ipar globalizatuan eredu agroindustrialak dituen kalteak eta dituen ondorioak hegoalde globalizatuan pairatzen dituzten egoerarekin, ez da, baina bai egia da, oinarrira joan da eta behintzat ikuspegi erradikal batetik argi dagoena da, ekoizpen eredu agroindustriala eta baita ere sistema kapitalistan oinarrituta eta babestuta dagoena, eta baita ere patriarkatua nola baita ere horre atzean dagoena eta hori guztiak ondo uztartuta lan egiten da bezanak, badira etzai komunak eta horren aurrean geratzen zaiguna da artikulatzea, borroka eta elkartasuna sustatzea, eta baita ere, zentzu horretan Via Campesinak dinoen bezala, borroka ere globalizatu. Azkenean, tokiko alternatibak bultzatuz, elkartasuna eta alternatibak ere globalizatu behar ditugu, etzai globalizatu baten aurrean. Eta gero bestetik, barkatu. Esan bai, barkatu. Ez diote, horren aurrean ere oso importantea dira, eta oso garrantzitsuta jo dituzte horrelako topaketak, non hausnartu, baina ere formazioa sustatu, bultzatu eta ideiak elkartrukatu, hori oso positibotza jo dute hemen gurekin egon diren emakumeiek. Horixe, beraz, Via Campesinako bakideekin egindako bilerek emandakoa eta hausnarketarako bide hori zabalduta eta ekintzarako bide hori zabalduta ere. David, eskerrik asko gurean izateagatik. Oso ondo, zuei, gaur. Eta beste gai bati ere heldu behar digu gaurkoan izan ere COVID-19 izurriak hilgarritasun tasa altua utzi du Euskal Autonomia Erkidegoan. Kutsatutako 5 adinekotik bat zendu zen gaitzaren ondorioz. Eta kutsatzetariotza horien inguruko datuak bildu ditu Eusko Jaurlaritzak txosten batean, hilgarritasun tasaren eta zentroetako langile kopuruaren arteko lotura berretziz. Zaintzane Orbegozorekin aztertuko dugu gaia, Ela Sindikatuko Gipuzkoako saretxetako arduraduna da. Eguerdion aintzane? Eguerdion, bai. Informe honek argitara ematen du langileek aspaldi salatzen ari zinetana? Bai, horrela da, guk ja 2019ko urte hasieran martxan jarri genuen kanpaina bat, deitzen zena zaindu nazazu gutxienez 2 orduz,
eta egin genuen azterketa horretan, salatzen genuen oso denbora gutxi zeukatela eskintzen zitzaiela egoiliarrei, eta azterketa horrek esaten zuena zen, Bizkaian egoiliarrek jasotzen duten profesional guztien arreta batuta, 60 minutu besterik ez zirela, Araban eta Nafarroan 88 minutu eta Gipuzkoan 82. Eta gu kanpaina horretan eskatzen genuen gutxienez 120 minutuko arreta zuzena izan zezaten. Txosten hau, mai gainean izan da ez, datuak argitara eman da, zertarako balio beharko luke informe honek zure ustez? Guk uste dugu informe honek balio beharko lukela gaurko erresidentzietako eredua bera aldatzeko. Ze, pandemiak, sistemaren gabeziak agerian utzi dituela, eta ez dugu hau helak bakarrik edo bertaranean daudenak bakarrik ikusten, baizik eta Gipuzkoako diputazioak egin zuen txosten batean ere, 2020ko abenduan egin zuen txosten batean, han adituek argi esaten zuten erlazioa ratioena eta kalitatearena hain zela relazio handia, berrikusi egin behar zela, hau da, ratioak gehitu behar zirela esaten. Baina ikusten duguna da, txosten hauek pasa egiten direla, eta autokritikarik ez dela egon, ze autokritika egiteak zaintza sistema eredua bera kuestionatzea ekarriko luke, eta arduradun politikoek hori da zuzen nahi ez dutena. Egungo zaintza sistemaren inungo kuestionamendurik egitea. Gai honetan ere, aipatu zen legebiltzarrean titulartasunak ea zenolako ondorioak ekar ditzakeen ratioen inguruan, oda ea baldintzatzen duen titulartasun publikoa edo pribatua izateak langile kopuruan, zuek zer uste duzue edo zer ikusi duzue? Nik uste dut hemen ideia garrantzitsuena dela mota ezberdinetako zentruak daude, baina esan behar dena da titulartasun publikoa daukaten zentru asko eta asko baita ere privatizatuta daudela. Eta hemen bakarrik emango dut datu bat. Adibidez, Gipuzkoako lurraldean, finantzaketa publikoa 80%koa da egoitzetan. Eta hau horrela izanik, 8% baino ez dira diputazioa berak zuzenean edo organismo autonomoetan lan egiten duten langile publikoak. Beraz, 82%, langileen 82% Gipuzkoan privatizatuta dago. Beraz, informeak ez du hilkortasunari buruzko datu argirik ematen titulartasunari dagokienez, baina nik aipatu nahiko nuken ideia hau da, naiz da finantzak eta 80%koa publikoa izan, langileen 80% privatizatuta daudela. Ezin dugu ahaztu sektore guztiz feminizatua dela, hause, eta horrek zenolako lotura du, hain zuzen ere lan baldintzeekin eta ratioekin? Zuzena, ze hemen ez dugu ahaztu behar egungo zaintza sistema, bai lan zentroetan egiten dena, eta baita etxean egiten dena, emakumeen esplotazio eta diskriminazioan oinarritzen den sistema kapitalista, rasista eta heteropatriarkalaren baitan oinarritzen dela. Beraz, erlazio zuzena du eta esan behar da, enpresen mozkinak lan baldintzen prekarizazioarekin lotuta daudela guztiz. Horixe, beraz, txostenak eman duena, eta aintzane hor begozo, ela sindikatuko arduradunaren, Gipuzkoako zahar-etxeen arduradunaren irakurketa. Eskerrik asko gurean izateagatik, aintzane. Eskerrik asko zuei. Eta kulturari atea irekita, urtero bezala zuzeneko musikak Durangoko azokako egitaragoa zeharkatuko du, goitik bera, hautsenea gunean. Sortzaien topalekuak 15 urte beteko ditu aurten gainera, eta ospatzeko 5 eguneko musika maratoia prestatu dute antolatzaileek. Informazio horrekin utziko zaituztegu, eta jarraian itzuliko gara, eguneko elkarrizketa nagusiarekin gaurkoan, gurean izango dugu Ana Mezo, Hego Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduko kidea. Orain arte.
Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin. Azalekoa, muina ere aldatzen da pentsaera, munduan den aldatzen da, klima aldatzen da aroz, eta taldeak zelaiz, den aldatzen da beraz, ez arritu aldatzen banaiz. Eskuz esku aldatzen du, dirdira diamanteak, txoriak abia eta arnasa amoranteak, ibiltariak bidea aldatu egiten du naiz, den aldatzen da beraz, ez arritu aldatzen banaiz. Dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Gau ez aldatzen da aldez, euskiaren sarea, uda berrian soinekoz, aldatzen da landarea, piztiak iak jezeta, ama mazarrak bisaiz, dena aldatzen da beraz, ez arritu aldatzen banaiz. Dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Urdea ez da aldatzen, ez zergatik nire grina, nire herriaren memoria, nire jendearen mina. Bat aldatu zenak bihar, aldatzen segi bezala, baraje burrunotan ni aldatu naizen bezala. Dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Dena aldatzen da.
Egunero legez eguneko elkarrizketaria eta irekiko diogu horretarako gaurkoan gurekin daukagu Ana Mezov, pentsiodunen mugimenduko kidea da bera. Eguerdion, Ana? Bai, egunon. KPI-aren eta inflazioaren igoerari aurre egiten lanean ari zarete, zuek ere, pentsioak KPI-aren arabera igotzeko eskatuz, baina horren aurrean, badira erakunde publiko eta pribatu asko, horren aurka agertzen direnak, ezta? Zuzen ere, eskatzen dutenak gainera, pentsiodunek ere onartitzatela erosalmena galdu behar dutela. Zer deritzozu? Mugimendutik ez gaude bat ere konforme esaten dan horrekin, ezta? Eta gu jarrituko dugu KPI errealaren araberako igoera eskatzen. Eskatzen erosalmena asko galdu da, eta, esate batarako, 1.200 euroko pensioa duen pertsona batek, 2003ko urtean, 21, galdu zuen 500 euro ingeru, ezta? 2022an, urtengo urtean, ikusiko dugu zelan aplikatzen diran gauzak, eta ikusiko dugu azaroan segertatzen dan, baina erregulatzeko, KPI errealaren igoera hori erregulatzeko gure pensioei dagokienez, behar bada horrezta gongo ez lango erregulatze modurik. Horrela esan dute politiko askok. Horren hor, 1.200ko pensioa kobratzen duen pertsona bate, behar bada 1.500ko kantidade hori galduko du, 1.500 euro galduko ditu. Horren hor, erosmen almena oso bera doa. Eta nik esango nukena da, hori normalean hori esaten duten horiek dira, hain justu be, gehienatan, irabazi handik dituzten pertsonak, eta ordene, ez da nahi dute zama hori edo ardura hori beti geratzen da batzuen lepoan, eta normalean pensio edo soldata bajuen edo gitxien dituzten pertsonarengan. Nik uste dute ezin dela onartu inondik eta inora. Pentsio guztiak altuenak ere, maksimoak direnak ere, eguneratu behar dira KPI errealaren arabera? Momentuz guk uste dugu, bai ez, jendan arteko egitura horrela dago, ezta? Esan edo, hemen beste eraldaketa sozial baten balego edo eta aberastasuna berbanatu beste modu betera engo baliz, bai. Gaur egun, ez da pensio horik eta altuna izango da saur tope bat dago, 2.700 euro bueltan dago, ez? Suposatzen dena da, edo pentsatzekoa da, 2.700 euroko pentsioa kobratzen duen pertsona horrek kotizatu duela, gero hori izateko. Horraino ez da barazorik. Orduan guk, bai, egitura honetan bentsat, bai, planteatzen dugu, danantzat, igoera bera. Hau da, KPI erreala mundu guztiarentzat. Eta ez, orain, esaten dan hori ez da batarbesteko KPI-a edo KPI-a subiazentia, eta ez guk erreala. Azaratik azarora, urte bakotxean egoten den KPI interanuala. Hori da guk eskatzen duguna. Eta, hori momentu honetan horrela da. Bai, pentsio guztietan. Kontu da, hori eskatzen dugun, neurrian eskatzen dugu baita be 1.080ko pentsio minima mundu guztiarentzat. Hau da, pentsio justua, dignua eta nahikoa. Eta hori da. Eta gainera, ez da, hori behar badagune batean aldatu beharko dugu, 1.080 eskatzen ari gara azkeneko 5 urtean. Hemen, prezioak eta asko aldatu dira, eta azkeneko urtean gainera nabarmenki, ez da. Hori aldatu beharko dugu, baina gainera ez da guk asmatu dugun kantitate bat, hori, Europako gutun sozialetik datorren kriterioetariko bat, eta horren argi dagoena da, horrela. Soldaten, izan ere, soldaten gaian bezalaxe ez, arrakala ere badagoelako pentsioetan, eta zer esanik ez, genero ikuspuntua ere txertatzen baldin badugu, zen olako aldea dago pentsioen artean? Guk baditugu taula batzuk egin da, eta barri ez da. Gainera, estudio txikitsu batzuk egin da ditugu, bai erkidegonetarako eta bai Nafarroako, hau da, Hego Euskal Herrireko, 1.080 eurora zelan heldu, ez da, egon badago dirua, ez? Zein da egoera? Egoera da, esate batrako, 4 herrialdeetan, 222.000 lagun edo daude, 1.000 euroko pentsiona baino txikiagoa dutenak dira. 222.000 lagun. Horietatik, 10-tik 8 emakumeak dira. Argi dagoena da, hor, datu hori oso esanguratsua da. Pentsionik eta txikienak,
normalean emakumeak dituzte, eta bataz beste esan daiteke 65 urtetik gorako emakumeen artean aldia izan daitekela 30%. 30% alde handia da. Eta batez be, 65 urtetik gorako pertsonaren artean, beste pensioniste batzuk ere, gazteago direnak ere, hor ere badago arrakala hori, baina arrakala hori dago hor, eta batez be, adin handia duten emakume eta gizonen artean. Batez be, hor dago arrakala eriketan diena. Motibo asko gaitik, ezta? Eta gainera pertsona horiek sarritan, eta datuak daude, zan edo dana justifikatzeko datuak daude, zeguk hau esaten dugunean, ni hona tornea zen bakotxean beti izan dut, ezta? Esaten ditugun gauzak eta datuak dira, datu errealak. Beste kontu bete, ezin gara egon, dana esaten, zoramena izan daiteke, ezta? Datu asko dagoelako. Esan nahi duena da, amaitzeko negaz, emakumeak direla, hor ere, txarren bizi direnak, eta bizi baldintzak oso eskasak dituztenak, eta batez be, nagusienak, pensionisten artean behin nagusienak, eta asko eta asko bizi da bakarrik. Horretakarren, beste arazo batzu ditu horrek. Inflazioaren testu inguru honetan, Madriletik, baina baita ere Euskal Autonomia Erkidegotik, Eusko Jaurlaritzak lehendakariak zuzen ere, proposatu du errenta paktu bat egitea. Zein kutsu hartzen diozue horri? Errenta paktua egiten digute, esan nahi dut. Esan nahi dut, KPR-ala ez badut aplikatzen gure pensioetan, errenta paktu hori egiten digute, eta Europak esaten duen hori aplikatzen ari dira. Danok apurbet emon behar dugula, eta bar. Zein da kontue, danok emon behar dugu, ez da? Iberdrolak ematen dugu? Ez dakigu, ez? Ez dakit, eskandalizatu egiten gara, pensioetan igoera planteatzen danean. Eskandalizatu, eta ez gara eskandalizatzen Iberdrolak, adibidez diot Iberdrola, hementxe bertan dagoelako, ez da? Bere presioatan eta argindarrak horren beste igotzen dugunean ez gara eskandalizatzen. Egon barko unke protestatzen burrukan, kalean, egunero, ez da? Igoera batek gaitik horren beste protestatzen badugu, rangoak oso desberdinak dira. Besteare protesteak izan beharko luke egunerokoa eta gainera kalean, beste. Ez dago. Eta gainera guk gure dugune da, inkluso Eusko Jaurlaritzagaz erkidegonetan, planteatuta daukagu, ponentzia bat nahi dugu, ezta? Eta ponentzia zegaite planteatzen dugu gure dugune, gure nahia da, 1.080 euroko gutxienezko pensioa mundu guztirentzat hori danotak egu. Zelan gabiltzan hori arrebindikatzen, ez da, azkeneko posturtean. Guk nahi duguna da ponentzia bat, ponentzia hori, baina ponentzia, klaro, indar politikoek erabaki behar dute ponentzia hori martxan jartzea eta gero horren ganean eztabaidatzea. Baina hori horrela baliz, eta ponentzia bat martxan jarriko baliz, guk eragile soziala garan neurrian aukera esango gunke eztabaidatzeko. Baina, sarriten holango guzek, eta horre konsejerotariko bate besan du, ez da momentua, eta fiskalidaderen gainean behitze egin nahi dugu, baina ez da momentua, horren gainean hitz egiten hasteko, eta gauzak horrela daude, baina gu jarraituko dugu eskatzen eta kalian egoten. Hain zuzen ere, eta honekin lotuta ere, behin baino gehiagotan, ez da, pentsioetara bideratutako kutxa hori, aurrekontuen barnean gastu bezala planteatzen da, erabideetan, eta lenguaia politikoan ere, zer iradokitzen dizue horrek? Hori da, baina kutxa batek, kutxa horrek gastuak ditu, baina kutxa horretara lehenengo sartu egiten da dirua, ez da nahi dut hor gastua eta ingresoa daude. Orden, batetik, kutxa horretan diru sarrerak plantea daitezke beste modu betera. Horre fiskalidadean egin daitezke movimentu batzuk. Hori da ez dana gure. Eta gainera guk esaten duguna da, ez dakit, beste arlo sozial batzuk aurrekontu generaletatik kudeatzen diran moduan, pensioak ere aurrekontu generaletatik kudeatu beharko liratekela. Hori da beste eskakizunetariko bat. Orden, gastu bai, baina gastu da bat ikusi daigun zelan dauden ingresoak edo sarrerak. Eta hor zer egin daiteke. Goazen fiskalitatea begiratzera,
gehien duenakia zer egin behar duen, ez? Ez beti karga guztiek gutxien duenari leporatu. Hori batetik, bestetik, ingresoa non diator batez be? Ingreso dator, lan produktiboa egiten duen, edo kotizaziopeko lanean dabilen jentearen diru horretatik dator, ez da? Hor prekaridade handia dago, eta prekaridadea gainera handitu egin da azkeneko urteetan. Guazen hori ere konpontzera. Claro. Ez que badauz modu asko, eta gero gastuetan behar bada lehentasunak ere markatu beharko dira, ezta? Goazen, aspekto sozialak eta indartzera, eta hor, inbertitzera, eta ez horren beste, azpigitu handietan, eta bar. Eguneko ereduarekin lotuta, ez, kezka nagusietako bat ere badelako, geroz eta gizarte zaharkitu bat dugula, eta hain zuzen ere, ez, pentsioak KPI-aren arabera igotzen baldin badira, zein puntutaraino, iraunkortasun horrek, iraunkortasun hori bermatuta egongo gote den, ez? Bai. Gaur goxean, horreri bebuelta batzuk emoten ebil naiz lehen, ez da gaur goxean medio batean entzun dut, lanpostu konkreto batzuetan, jentia kontratatzeko, jenterik ez dagoela. Nahi zuzen, bi lanpostu aipatu dira, ez da, iturgintza eta tailer mekanikoetan eta. Nik uste dut, ni gainera aspaldien oso maila personalian ere, horri buelta bat baino gehiago emoten ibilinaz, ni aspaldin abil, buelta bat baino gehiago emoten, eta ezketan osetan ingenieru izan, eta ez dekote zer kontra, ingenieruen kontra esan nahi dut, baina eta osetan ingenieru ez esan nahi dut. Gaur egun, ez da produzioa edo bardin dit, zer, hori ere aldatuin bada, zelen gure ingurua industrialagoa zan, gaur egun ez da, behar bada hirugarren sektorea indartu da gehiago beste ezer baino, lehenengo sektorearen ganean haua bete egiten da, ez da indartzean eta hile ingo da lehenengo sektorea neurri betzuk ez badira hartzen hor jentia dabil ezinean. Horren, esan nahi dut, jentia dago langabezian, baina gero jentia behar da lanpostu batzutarako. Nik uste dut inkluso ikuspegi politikotik eta politikoek gizari beharko dute eta honen ganean berba egin eta behar bada gure produziba esan digun, produziba antolatzeko behar bada aldatu beharko da. Egituratzea, formazio akademikoak eta bideratu benetan, ez dakit, gu herri moduen eurrera engure badugu, zer behar da, iturgine behar direla, orduen hori indartu beharko da. Edo tailer mekanikoetan jentia behar da, hori indartu beharko da. Nik esan nuke, ez tekote, ez esan nahi, datu batzuk eta baditut, ez da? Gaur egun hezkuntzara jente asko doa hezkuntzara bere ez dakit, formazio akademikoko horretan ez dagoelako non lan egin. Orduan, hezkuntzara. Eta hori ez da plana. Nik uste dut herri bat, eta gu, Euskal Herri gara, herri bat gara, nik uste dut beste modu betera planteatu behar direla gauzak. Eta gainera, nik bai deritxet, gure mugimenduek, sakon-sakonean duena da, eta bere aldarrikapen guztiekin, duena da, gizartearen eraldaketarako, planteamiento, nik uste dut hori planteamiento bat ala. Zegu ez gaude geure pensioak defendatzeko bakarrik. Atzetik datorren jentiaren pensioak eta inkluso prekaridadean gainean hitz egiten dugu eta bartabar hori guztia borrokatzeko ere jaio zan gure mugimentua. Eta horre sakonean duena da eraldaketa soziala. Eta horretara joan behar dugu. Nik uste dut, ze inertziak eroten gaitu ez da gizar egitera, baina nik uste dut okerreko bidetik gabiltzala sarritan. Momentu zen zuzen ere eta pentsio sistemaren iraunkortasun hori bermatzeko, Europan eta gurean ere hartzen ari diren neurrietako bat da, erretiroaren adina atzeratzearena progresiboki bada ere, ez da? Nik uste dut, eta esango dute garbi astokeria dela uste dut, horregaitik niote, nik uste dut hemen eraldaketa egin da beste modu betera. 65 urtera, persona bat heltzen danean nahikoa da. Eta gainera lan batzuetan, behar badaia fizikoki inkluso, desgaste handia duzu, nahikoa da. Eta gero, ezin dugukin horren beste jente gazte, etxeatan bitugu, gure gazteak, asko eta asko,
Lanik ez. Lanean, eta behar bada, izugarrizko formazio akademikoarekin. Lanean ari bat dira oso modu prekarioetan, kontratu, bueno, badakiguz kontratu daude nortik, ez da, bueno, en fin, nik uste dut astokeria bat ala. Gizarte batek, zaharra bai, baina ez horren beste. Eta gero kanpotik ekartzen dugu jentia, zaintza lanak eta egiteko. Eta soramena da, apuruet, ustekit, jente hori, migrantiak ekartzen dituguna, oso estereotipatuta ditugu, eta normalian oso adjetibo neko pejoratibo eta kutsu negatiboarekin, baina behar ditugu ez da izalako lanak egiteko. Gero, bueno, en fin, nik uste dut, bai, hau oso modu serioan gizarrin behar da, gainean hitzekin behar da, eta beste modu betera antolatu gure jende arteko hau. Gizarte eredua goitik berako aldaketa bat arrezko duera. Nahi badakite momentu batet, puntu batet edo egun batetik bestera ez, baina transizio hori egiten hasi behar da. Dena den testu inguru honetan, pentsio pribatuak uste duzu ospotu direla azken aldian? Bai. Uste du bai, eta, bueno, santzu bat eta gehiago, horretan, bai. Bai. Gu sekula santa, gure movimentuak sekula santa ez da hori, bueno, ez dependidu, bueno, en fin, ez, horren kontra gaude, esango nuke nik gainera, horren kontra. Horren kontra, baina, bueno, bai, esaten dugun da, bueno, irabazi handiak dituenak, eta bere diruen gorde gure badegu ez dakin on, oso ondo, diru hori gordatzen dozu, ez dakin ongo banketxean, eta banketxe horrekero onura batzuk ematen dizu, bueno, baina, klaro, hori nok egin aldeu, beti, pensio altu edo soldata altuetan dabilen personak. Ez, persona horrek egin dezake, bai ez, orokorrean herritar guztiek ez, gaur egun. Eta prekaridadea ezinezkoa, askorentzat. Banketxei buruz aipatu duzula, aurreko urtean banketxeen eta kutsatzaien desagerpena salatu zenuten, baita ere digitalizazioarekin lotutako aldaketa horiek ez zaituztela kontuan hartzen, ez dakit egoera aldatu den? Bueno, bai, iezen genuen, bueno, egiz eta, egiz ez, aurten, oraindik. Mozio batzuk eta planteatu genituen, mozio bat planteatu genuen, eta mozio hori sartu zen Euskal Herriko 189 udaletan. Hor, planteatzen zen, hori hain justu, museo horrek zituen 8 puntu asko eta asko ziren, hori izan eskatzen zen, ez da, udaletan. Bueno, banketxeko zuzenarekin eta hitz egitea, eta horre egon diren arazoak, sortu ziren arazoak, konpontzen joateko eta bar. 189 udaletan, uste dute hori dela kopura, eta 128 udaletan edo mozioa aprobatu zen. Mozio horregaz nahi genuen izan zen, bankuetan kola hundiak, itxaron biharra, zerbitzuen murrizketa, herri batzutan historian zerbitzu egunero egondanean, egun bite baino ez, kutsak eta kutsazainak kendu dira herri askotatik, herri txikietan batez be, eta horren herri txiketako jentik mugitu behar du kotxe hartut ez dakin ora. Normalian arasoriketan dina nuk dauka, edadea duen pertsona horrek, ez da, adin batetik gora, jente askok ez du kotxe erabiltzen, edo ezintasun fizikoa deko, edo tan alakoa. Eta gero digitalizazioen kontu hori, oso ondo. Eta, bueno, era horretan gaude, eta geuzetatoz, eta eurre egin behar horri ere, ez da. Baina jente asko, ez du goiturarik, edo ez du goiturarik, ez da, ez da egite aparato zeraka, ez da gero telefonoz hitz egiten duzu, edo hitz egin nahi duzu, eta sakatu bat, ez dakiz zer nahi bat duzu, sakatu bit, ez da. Oztoparen gainean. Gauzetxu batzuk, zeu zertxu, non, zeu zertxu, konpondu da, oso gitxi. Jarraituko dugu, Jarraituko duzu, aipatzen duzun bezala, izan ere gaur astelena, berriro ere kaletan zaudetelako, pentsio denen mugimendua, duela 5 urte hasietako bide horri bideari jarraituta. Madrilen ere izan zarete duela gutxi, zein balorazio egiten duzu bideaz? Madrilekoa ona, balorazio orokorrean ona egiten dugu. Madrilera guk planteatu genuen, Euskal Herritik, estaduko beste herri eta komunitate batzutako plataforma eta jenteri, claro, eske Madrilera batzutan, joatia tokatzen zaigu, Madrilen, pensioen gainean, Madrilen erabakitzen dailelako gauza asko. Eta lan erreformaren kontu guzti bertan dauelako, eta hor transferentzia asko egin barik dago.
Enezta batzuk esan, bueno, asko lortu bala, eta bai, nire eritxete dago oso iritsi personala da, bai, transferentzia asko egin beritago. Bai, joan ginen Madrilera, batu ginen, hainbe jente, joateko eta aurreko hileatan ibili ginen sinadura bilketa bat egiten, eta, bueno, sinadura bilketa hori izan, KPI erreala eskatzen dugu, igoera erreala izan ditela, bai, KPI errealarena, ez bataz bestekoa subjazentia, reala. Gero, lan reformaren indargabetzea eta hirugarren izan zen, bat ere 3 eskakizunekin joan gara. Hirugarrena, genero arrakala horrekin amaitzea. Hor, emakumeen bizibilizazio oso argi egin zen, manifestazio bat izan zen, Kallao plazan abaitu gendun, eta eurreko pankarta izan zen, lehenengoa, emakumez osatuko pankarta bat, estatuko emakumeen ordezkarik egon ziren, eta nik uste dut arrakastatzua. Horrein gendun, sinaduraren Euskal Herrian 70.000 sinadura batu genituen, eta gero estatuen eta barrezta. Egin genuen, medio neurrien edo langoa entrega simboliko bat, baina aste honetan justu ordezkaritza joango da Madrilera kongresuan entregatzen sinadurak, eta horretan jarraituko dugu. Jarraituko duzu zuek tinko, astelenero eta kaleetan pentsiodunen mugimendua erakutsi duenez azken urteetan, baina nola ikusten duzu beste sektoreak, langileak, ikasleak, nola dago pultsua kalean? Zan datago, azaroaren 19an egingo ditugu manifestazioak 4 hiriburuetan. Hain justu pensionisten movimentoa batetik, bestetik gutun sozialean dauden eragile sozial eta sindikalekin, eta ez dauzen beste askorekin ere. Nik uste dut jentea gogotzu dagoela kalera irteteko, eta gai nagusi izango da prekaritatea. Prekaritateak, harrapatzen gaitu bete-betean, ezta? Horre emakumea beti kaltetuen emakumea, gizonezkoa bai, beti emakumeak beti dauka plus bat gehiago. Eta, urtengo dugu, eta nik deritxet estilo horretako ekimenak aurrera eroan behar direla. Aliantzak egin behar ditugu. Nik uste dut, podere batzuk eta, azkenengo urteatan lortu dute borgak eta atomizatzea, ezta? Eta bakotxa ibiltzea bere txeringituan, eta nik uste dut hemen badagoela komunian ditugun arazoak badaude, eta orden, horiek hartuta, nik uste dut batekin den bakotxaren autonomia beti errespetatuz, pensionisten movimentuk du egiteko modu bat, sindikatuak beste egiteko modu bakotxaren, baina aliantzak, momentuko aliantzak eta egin behar dira. Eta nik uste dut, horre ongo gara, esan ditudan guztiak, eta gero gazteen movimentuak, movimentu feminista, eta ekologistak, eta horretan hori lantzean ari gara azkenengo hiletan ere. Horre, badakizu, horrekin behar da sukaldeko lan handia, ezta? Batzutik, batzuk eta bestiak, eta donon artean, eta bar. Azaroaren 19 berazi itzordu hori namezo, pentsiodenen mugimenduko kidea, eskerrik asko Meka Telebistara gaurkoan gerturatzagatik. Eskerrik asko zu hori, da nahi duzun erarte. Horrengo arte. Eta tarte baten ostean itzuliko gara, solasaldiari bide emateko. Gaurkoan gurean izango ditugu, Izar Castillo eta Miguel Aizpuru, orain arte. Txiki
Neskatxa maite zioen kantua kantatzen. Cintura con cintura y del revés. El tiempo se para, cerramos los ojos y empiezo otra vez. Anbotoko damaren esku, plazara atera garen onarima, zorionaren sekretua. Feria en Urbasa y Aralar, observándonos bailar. Aquí todo vuelve a su lugar. Tazkeneran, bularra eguzkitan. Y es de verdad, la vida es de verdad. Zeruan irria, zoruan dantza, zoriontasuna. Bailar agarrados para escuchar a tu alma cantar. Abre los ojos, dame la mano, vamos siguiendo este ritmo pegado. Nos queda tiempo, tenemos tiempo, sigue hasta abajo, más lento, más lento. Esto es tuyo y mío, cuerpos, almas, lodo, juntando energías, entregándolo todo. Después de esta noche he vuelto a nacer, no puedo parar y ya va a amanecer. Zeruan irria, zoruan dantza, zoriontasuna. Bailar agarrados para escuchar a tu alma cantar. Es de verdad, la vida es de verdad, es de verdad, la vida es de verdad. Iberiar penintxula eta Frantzia zeharkatuko lituzken Midcat gasbideren proiektua baztertu eta haren ordez Bartzelona eta Marseilla lotuko dituen urrazpiko korridorea eraikitzea adostu dute Frantziak, Espainiak eta Portugalek. Hasieran gasa eta gero hidrogenoa garraiatuko luke hodi horrek. Bestalde interkonexio elektrikoei bultzada ematea ere adostu dute, eta artean Bizkaiko golkoan Gatika eta Bordela artean eraiki asmo den konexioa azkartzea. 400 kilometroko kable bikoitza eraiki asmo da urrazpitik, kable banatik 1000 megabat garraiatzeko. Bizkaiko golkoko proiektua 2027ko gauzatzea espero da, azken aurreikuspenen arabera. Baina akordio berri honek bizkortu ditzake gauzak, Pirinioetatik argindar interkonexioak areagotzeko aukera ere aztertzea adostu dute. Tartean egon liteke Nafarra, Lapurdi eta Landak lotzeko egitasmoa. Europar Batasuneko interes komuneko proiektuen zerrendan dago hau ere. Emmanuel Macron Frantziako gobernuko presidenteak ez zuen Iberiar penintxularen eta Europako kontinentalaren artean gas interkonexioak garatzeko interes berezirik, baina bai argindarrarenak. Macronek badu bere akordioa, baina Sánchezek eta Kostak gasarena ere bai. Midcat gasbiderik ez azkenean haren ordez energiaren korridore berdea. Bartzelona eta Marseilla artean 60 kilometro itsasoz. 45 urteko lana izan liteke ura eraikitzea, baina gasa ez ezik hidrogeno berdea garraiatzeko ere baliagarria izango da, eta gainera Marseillatik Europa osorako interkonexioak oso garatuta daude lehendik ere. 3 gobernuetako presidentek berriro eztabaidatuko dute proiektu hori Euromedeko goi bileraren harira, abenduaren 8 eta 9 Alakanten. Bertan inbertsiorako epeak, kostuen banaketa eta baliabide ekonomikoen volumena bezalako gaiak zehazta espero dute. Egunero lege solasaldiari helduko diogu, horretarako gaurkoan, bi solaskide ditugu, horitako bat Izar Castillo, guardion, aspaldiko partez. Bai, guardion. Eta Miguel Aizpuru, aztelenero legez, guardion. Bai, zer moduz. Gaurkoan arreta fokua badakizue Balbazenan dagoela, asteburuan sute bat piztu ostean dagoeneko kontrolpean dagoena, baina irudi benetan erakusgarria eta lasgarriak utzi dituena, hain zuzen ere 3 baserrik izkari dira, eta sugarrek hainbat etxe bizitzak kaltetu dituzte, 12 familia etxetik atera behar izan dira, lehenik eta behin bilduko dugu asteburuan gertatutako hori.
Sí. Momentu honetan, perimetroa kontrolpean dago eta ez da gehiago edatuko, ez da gehiago zutea zabalduko. Baliteke oraindik ere haizearen eraginez, oraindik hemen haizea egon badagoelako, ez atzo beste, baina badago haizea. Baliteke barruan, perimetro horren barruan, haizeak oraindik han eta hemen zerbait biztea, baina hori kontrolpean dago baita ere. Ez dago arriskurik beraz zutea edatzeko, ez da gehiago zabalduko. Hori Bizkaia aldean. Badirudi Burgos aldean oraindik ere bizirik dagoela zutea eta badira Bizkaiko baliabideak bertan laguntza ematen, badira baliabide materialak eta baliabide personalak ere. Horiexek zuteak utzitako irudiak, dagoeneko esan dugu konponduta dagoela egoera, Balmasedan behintzat, eta berriro ere gurean zuteak ez da, uda gogorra igar ostean, hainbat zute izan direlako, eta gainera paradosikoki gaur klimaldaketaren aurkako egun ere delako, beraz bada ere loturarik egiteko. Bai, azken finean klima aldaketa hau pairatzen ari dugu eta askok dauzela bere aurrean itxu jokatzen eta ez hori bakarrik. Azken finean zer gertatzen ari da, bai, suhiltzaileak jasotzen ari da pila bat murrizketa soldaten eta errekurtsoen aldetik eta hori azken finean halako zute brutalak dauzenean igartzen dira. Zer gertatzen da honekin, gainera, foko ezberdinak egon da, iruditzen da edo, susmatu alda, nola izan alda provokatua. Ez dakite horretan, inguruan hitz egin dute, baina bai egia da, geneukala alerta, uste dute, laranja zala haizearen aldetik, karo, horrek goratu egin dago ez, azken finean zutea kontrolpean egoteko askoz gehiago lana, gogorragoa izan beharra. Atzo adibidez gu zorrotzatik usaintzen gendun, orduan ez dut pentsatu nahi zen olako giro usaina egongo litzateke herrian. Bidaltzea hori bezarkada beroa Balmasedako eta Menako baianen hori biztanlegoari, bai alboko ezin dela izan hori ikustea, zure etzea, zure ingurugiroa erretzen ari dela osasun mentalerako eta zure osasunerako ez da... Nik usaintzen nuen lehioatik, bai, sorpresa bat izan zen, bai, orduan hor ikusten duzu zen olako intentsitatea eduki duen, ezta? Eta nik uste dut oso kezkagarria dela gainera, gero eta gehiago ikusten ditugu, ezta? Eta orain ez bakarrik udan, bai, zuten garaia uda izaten zen, baina orain udazkenean gaude, eta, eguraldi oso arraro daukau, ezta? Klima aldaketa klimatikoagatik da, ziur, baina ez da normala, ezta? Urrian ia zaroan egotea eta egiten duen beroa, eta haize oso fuerte hauek ikusi ditugunak azken egunetan eta azkenian horrek eragin du zutea hain grabea izatea, ezta? Eta nik uste dut zeo zer, aldatu beharko dugula edo neurriak hartu denboragaz eta prebentzioa handitu. Azkenean bagia da gero eta klima beroagoa aukiko dugula urrengo urteetan, ni ziur nago ikusten ari gara, eta horrek politika batzuk batzuen beharra dakar eta planifikazio oso garrantzitsu baten beharra, bestela ikusten ari garena Balmasedan ikusiko dugu gero eta gehiago ez da gure inguruan, eta hori ez bakarrik uda garaian, baizik eta urte osoan, orduan politika horiek birpentsatu eta indartu behar dira. Nik uste dut politika horiek radikalak izan behar direla. Ez, ikusten ari gara zelan egiten ari dira alako, ingo dugu ez dakize, horren ikusi dugu, energiaren inguruko foru bat, eta hor egongo dala ez dakize. Baina neurriak noiz hartzen dira erradikalki eta nola esartzen dira erradikalki. Ez gaude aldaketa klimatiko baten aurrean eta ematen dau, jendeak, eta batez ere, poteretsuak direnak,
hartzen dute como euren ideiak, como, bueno, 2026-ako, igual 2026-ako ja ez gaude hemen, zesuntzitu egin ditugu hainbat rekurtso, eta ezin dugu ez dakizer, eta ez dago energiarik, eta bilatu, ez daude erabiltzen, adibidez, energia berriztekoak direnak, adibidez, hori, zera, haizea, dekogu, eguzkia badago hor. Goratzen duzu EPPek jarritako zerga inguruan eta bar, gaur egun ez dakite igertu dozuen, baina daude pilo bat iragarki, jarri zure plakak etxean. Claro, edo nork ezin dau jarri ze pixuetan ezberdina da, izango litzateke, portal osoa. Gertatzen dena horrekin da, zenolako laguntzak dauzen hori aprobetsatzeko. Ez dira momentuan ematen direnak, baizik, zu jarri, dana atzeratu egiten da. Eta atzerapen horrekin datorro bai, pairatzen ere duguna. Ez badira radikalak diren neurriak hartzen, hau radikalki amaituko da. Eta epe laburrekoak ere? Bai, hori da. Nik esango nuke, beti dirudi berandu gabizela eta pausu bat atxetik, ez da? Eta ja da, krisi klimatikoa gurean da, ez dakit, ez da gauza bat etorriko dela markada batzuetan, ez murgildutak gabiz guztiz, ez da? Eta justo, esan duzuen kasua, eguzki plakena, beste gunean mintzatu genuen horri buruz hemen zabalazaldian, eta egia da, politikak ez dira nahikoak, eta oso garestia dela oraindik ere, olako gauzak martxan jartzea eta erraztu behar dela, ez da? Eta, politika berde, politika ekologiko guztiekin, nik sentsazio hori daukat bebai, ez? Oso astirogoa zela, traba asko dauzela oraindik, eta bitartean, jada, krisi oso potolo batean murgilduta gabizela. Aste honetan gainera, ez dakit, uste dut dela BBK, iruditu jako ondo dagoela Bilbo osotik jartzea alako kartelak kolapso hitzarekin. Ikusi ditut lehen. Nik ere. Zer bilatzen dute honekin? Ze azken finean, zuri kolapso hitza badakigu beti dela txarrerago. Edo behintzat gudakagu gure buruan, beti dela kolapso bat izan aldozu, eta gero, kolapso mental bat, eta gero onerako joan. Baina daude berbaiten, precisamente, honen inguruan. Zelan, kambio klimatikoa dela eta kolapso bat emongo da, gizartean, non ikusten ari gara zelan beste herrietan ja ez dago gasolinarik. Ikusten ari gara zelan dago amenaza bat, zelan deitzen da, energia nuklearraren inguruan. Hain txartu dauz, energia nuklearla hartu nahi dutela berri moduen, eta ni dino baina. Hau bai dela kolapsoa. Euren politika eta mentalki kolapso bat daukate, baina ez dakitelako zer egin. Daude, como sartzen partzeak ikusiko dugu, gauza murritzak, gauza no seke, baina ez daude, ez dute zer zehazki egiten. Eta nik dekodan sentsazioa behintzat, da berriro alako kumbre handiak ikusten genituenean 80ko hamarkadatan joaten zirela, alako maiak, jarraitzen dutela horretara joaten. Bakarrik, baina ez benetazko eta baliagarriak diren politikak egitera. Bai, ados nago, ez da, egia da ez dela izango energia nuklearrera itzultzea, ez dela izango inolako konponbiderik, baizik eta arazo handitza, ez da. Eta bai, nik ustot, garaia dela, igual momentua dela, krisia, nola baita aprobetxatzeko eta politika ekologiko serioak martxan jartzeko eta energia berriztagarrientzako benetako apostu serioa, behingoz hartzeko nik horrela ikusten dut. Igual hartu behar dugu, aukera bat bezala, zeske bestela ez dugu beste aukerarik izango. Horrelako gertakarien aurrean ez, gertatzen diren edo eta planteatzen diren galderetako asko dira hemen komentatu direnak. Gezatatu behar dugu izan ere aurreko asteko gaia bada ez da, berria izan zen, Basurtuko ospitalean jaio berri baten baiketa izan zela, eta oraindik ere soka luzea ekartzen duen gaia delako. Zer iruditzen zaizuelenik eta behin edabidetatik ematen ari zaion trataera? Esango dut lotxagarriaz, ez dakit euskeraz dagoen horripilante izateko hitzen bat. Nik, zu badakizu espaldiko nik ez dudala ikusten berririk, ematen den tratamendua da guztiz patriarkala, ez da sartzen sakon nondik datorren behar bada arazo hori,
Ez da pertsonaren eta legeak esaten du, azken finean, zu demostratu ezean, zu eskulpablea zara. Orduan, zer gertatzen da honekin? Ikusi dugula bere datuak, ikusi ditugula bere aurpegia, nondik nora, ni gogoratzen dut izan zan eguna, auzoan, gainera nire auzoan atxilatu zuten, jendea, zen olako irainak botatzen zituen, sakoneko analizi bat egin nezean, zan bakarrik, bai egia da, eta hau nik publikatu nuen nire sareetan, ez dut zabala kentzen larritasunik, egoerari, zer egin duenari, eta noski baietz familiak pasatu dagoen momentuei, baina ez dana normala da pentsatzea, eta niri sortarazten dizkit pilo bat zalantza. Zergaitik 24 urteko emakume batek hartzen dau erabaki hau, joate, behar bada, igual galdu egin da ume bat, igual saiatzen ari da maizaten eta tratamendu menpe dago eta ez dago, claro, sartzen gara osakidetzako murrizketan. Ze psikologo bat izateko heldua izan da, lista da, itxaron lista da luzeegia ez urrengoa, psikiatra arazoia zenean, ematen dutzuna bakarrik, da pirulak, orduan ez dago sakoneko tratamentu bat, eta gainera, gero ni egon da pertsekuzio mediatiko bat neska honen inguruan, eta bai familiaren inguruan, porque familia nik ez dut epaituko, bakoitzak zer egiten duen, eta zen olako momentuak bizitzen dauan, eta zelan plazaratzen dauan, zer sentitzen dauan. Baina nik uste dut, alako espektakulo mediatikoa egitea, alako gauza hilarri baten inguruan, asko berbaiten dago geugaz gizarte moduan. Zen ere, handi batean gizartea epaile bihurtu da kasu honetan. Bai, ni egia esan oso kezkatuta gelditu naiz, gizartean ikusi dugun erreakzioa eta komunikabideen jokabidea, egia da ez dela sorpresaren bat, beti horrelako kasuak ikusten ditugunan, beti dinamikak berdinak dira, baina, kasu honetan gertu tokatu zaigu, ni bilbotarra izan ez bai, oso gertuetik bizi izan dut eta oso kezkatuta gelditu naiz, Ze, beste gunean komunikabide batean sorgina ere deitzen zioten emakume honi. Eta nik argi daukat emakume hau ere biktima bat dela, Nik, azteko nire konprentsio guztia aurro horren gurasoekiko, baina, jarri behar dugu, emakume honen paperean, zuk oso ondo azaldu dozu, ni ziur nago, bere osasun mentala kolokan dagoela, arazoak izan dituela, eta ez duela auki merezi duen tratamendua, eta nik uste dut horregatik, pertsona hau biktima bat dela, eta behar duela tratamendu bat. Logikoki ez dute kartzelan sartu. Baldintzapeko askatasunean utzi dute, logikoki, eta segurazki zentru psikiatriko batera jungo da, berak hori eskatu du, eta hori bebai nahiko ondo azaltzen du gertatu da, nik uste dut, gainera hori bere intimitatea ez dela errespetatu, ia bere datu guztiak agertu dira, ia bere bizitxosoa plazaratu da, hori ezin dugu onartu komunikabidetik egin behar dugu reflexio bat, guztiz. Niri kasu hau, ezain luzez la manadakoa askoz luzeagoa izan zan, baina asko, pentsarazi nau, zel nolako parekotasuna, azkenean, baina la manada kasuan izan zan neskaren, biktima zana, datu guztiak plazaratu ziren, eta zuk esan duzuna, berak eskatu dauala, eta horrek asko esaten dau bere oheraren inguruan, zer bera konstientea da zer egin dauan, bere arrazoiak baliagarriak izan lehikez, ala ez, baina baditu. Eta gainera, gero nik uste dut, niri benetan ikaratu nagoena da, paiak, nik ulertzen dut, hori, ustea libre, baina ez dut zadala jarri inolako neurririk. Baina inolakoak. Zezuke, zuri etortzen baiatzu, epaile moduan, kasu bat, non, osasun mentala kolokan egon alda, behintzat,
bi alduizu ebaluazio bat egiten, dinot nik, eta ni ez naz epaia, baina dinot, eske da de cajón de madera. Zuk ikusten baduzu, pertsona bat eta gainera onartu egiten baditu gauzak, eta berak esaten ari dituen gauzak, eta onartzen ari dauala, berak zarto sentitzen dala, eta horregaitik gero bilatu, behintzat, bale? Azke utziko zaitut, baina nire proposamena da, hau, eta kartzelara ez joateko, bete egin behar duzu. Bastak, psikiatrara joatea ez dakizen bat aldiz, astean zehar. Igual, neurologora joan behar da, kognitiboki ez dago, ez dakit, badauz pilo bat, baina zergaitik hau ez da gertatu. Osa, nik galdetuko nioke, guraso moduan, ama moduan galdetuko nioke epaiari zergaitik utzi dau pertsona bat, non behar bada beste berrote psikotiko bat izan aldagoan, eta berriro egin hilabete batzuk barru. Eta gero zer, gertatzen bada baina aurrengoan brote hori adibidez okerragoa baldin bada eta ume horri bai egiten badotze, gaude supuestoetan berba egiten. Baina bero onartzen badau, bere osasun mentala ez dagoela ondo, gertatzen dana, gizarte moduan ez dugula hartzen serio, zer dan osasun mentala, momentu baten apurtzea. Eta ez dugu hartzen. Hori da zuzen ere, ez? Kasu honetatik eratorri beharko litzatekeen hausnarketa nagusia. Hori beste ertz bat da, ez da, osasun mentalaren arazoa, ez? Berriro mahai gainean jarri behar dugula, ez? Kasu honekin. Eta egia da, ez? Berak gainera eskatu du atentzio psikiatrikoa, ez da? Ez dakit emango dioten, imaginatzen dut baietz, baina egia da raroa dala gelditzea askatasunean, eta ez emotea ez egitea inolako, ez? Ebaluaziorik edo eta tratamendurik, baina, bueno, ikusi beharko da. Baina bai, egia da, berriro ere, gai hau daukagula mahai gainean, ez da, eta ia aste guztietan ikusten ditugu kasuak, ez da, erlazionatutak honekin, eta nik uste dut gero eta gehiago ikusiko dugula, ez, daukagun bizitza ritmoa eta dinamikak, eta etengabeko krisiak, benetan oso arazo grabeak sortzen ditugu pertsona askorengan, ez da, eta, instituzioen partetik, eta osasun publikoaren aldetik, jasotzen dugun atentzioa, eta dauzen politika publikoak oso ez dakit oso motxak dira, oso kutreak, ez da? Ia ezinezkoa da, atentzioa jasotzea, atentzio psikologikoa ordaintzen ez baduzu, eta ordaintzeko hori diru asko eduki behar duzu, ze oso garestiak dira tratamenduak, ez da? Osasun pribatuan. Orduan nik uste dut hemen kriston, ez dakit, kriston erronka bat dagoela gizartean, ez da, eta erronka hau abordatu behar da, oso azkar gainera, eta inbertsioa handitu behar da, eta nik uste normaltasunez debatitu, eztabaidatu behar den gaia da instituzioetan, parlamentuetan, eta martxan jarri politika serio batzuk. Nik ala ere, guzti hau bebai, erdi aldean utzi, segero gertatu dana bai, fokoa jarri dela Osakidetzak, kasu honetan, basurtuko langileetan. Zer gertatzen da, ez direla jendeak ez dagoela konturatzen. Alde batetik, gure ospitalak, suposatzen da, leku seguruak dira, ni erditu dute basurtun eta ez dut inolako arazorik izan, baina egia da, jendeak deitzen dagoena da, adibidez, segurtasuna gehiago jartzeari. Ez, alde batetik ez dana normala da, adibidez, gaixoen ratioa gora egin dago, eta pertsonala behera. Orduan, zer gertatzen da, aurretik, nik adibidez 10 gaixo ikusi behar banitu, orain 20 ikusi behar ditut. Zelan eman aldotziet atentzio ona eta behar dutena, ez badekogu pertsonalik. Hori nondik dator? PNVek egiten dituen politika neoliberaletatik, privatizazioaren ondoren ikusten ari dugu, zela gerota langile gutxiago daukagu, espezialistak gero eta zerrenda luzeago daukate, orduan, jendeak gelditzen da, nik esaten, ozeanoaren goi mailan, baina ez dute inoiz sakonean dagoenari begiratzen. Eta niretzako soluzioa ez da jartzea 12 segurtasun pertsona gehiago. Da jartzea pertsona gehiago, da errekurtso gehiago jartzea, jakiteko, bai jartzea eta berbaitea, pertsonala baldin badago, gehiago baldin badago, nik protokoloak esaldu alditu denbora dekot.
asaltzeko. Zen niri, bere momentuan, asaldu hostiezan. Eta esan hostiezan, zu beti egon behar da, umearekin beti pertsona bat. Claro, erizaina baldin badator, garbitzen badau, ez dakiz zer, baina harineketan joan behar bada beste leku batera, ez teko astirik, zugaz berba egiteko. Honekin, pasaren egunean justo egun horretan neukan medikua. Nire medikua hartu zituen nirekin ia ordu bat berba egiten eta honen arira, bera psikologa izan ezarren, ni urten nintzen, zebe bai izan behar dugu zenolako profesionalak ditugu, ematen dago eske eurak direla errudunak, ez dira errudunak. Osa, dira, zirkunstantzia batzuk elkartu egiten direla eta azkenean olako ondorioak ditugula. Eta berak, nire justo zaintzaren inguruan eta osasun mentalaren inguruan berba egiten, nire familiar baten inguruan, eman zidan piloak klabe. Kenik itxaron behar badot, psikologora edo psikiatra joateko pertsona honekin, pasatu aldaira pilo bat hilabete eta hiltzea pertsona hau. Eta batean hau argitu zidan, 20 minututan. Eta nik eskartzekoak esan nion, esan nuen, zenolako profesionaltasun dekon emakume honek. Eta ez dugu zergaitik esan behar, holan izango lirateke, guztiak denbora izango balute eta errekurtsoak izango bazituzten. Bai, ados nago ez, nik gainera, osasun publikoan lan egiten duten lagunekin hitz egin da, saldu diate ere, gainezka daudela, ez. Eta hori dela, arazo nagusia, ez da konbonduko, hori, seguritateko pertsonala jarriz, ez, nik uste indartu behar dena da, Osakidetzako, errekurtsoak, plantilla, eta hori dela bidea, ez. Zergatik ez dira saltzen protokoloak, edo zergatik utxe egiten du protokoloak, ez da, hori, profesionalak gainezka daudelako, eta ezin dutelako, ez dakit, danatara atentzioa jarri, ez da, eta 24 ordu egotea horre pendiente, ez hori ezinezkoa da. Eta nik uste langileak oso horreta dauzela, eta niri kontatzen didate, konponbidea hori dela, errekurtso gehiago bideratzea. Ikusiko dugu aurrekontuak laster jarriko dira martxan, ikusiko dugu nola indartzen den, ea zenolako politika publikoa jartzen diren mahai gainean. Zaintzaz ari garela, osasun mentalaz ere, zahar egoitzei buruz ere hitz egin behar dugu, izan ere aurreko astean, Eusko Jaurlaritzak informe bat, txosten bat plazaratu zuen, izan ez COVID-19 garaian, izandako hilkortasun tasa handi hori zuzenean lotura baduela, hain zuzen ere langile faltarekin, eta horri buruz hitz egin dugu gaurkoan, Aintzane Orbegozo, elako sindikatuko arduradunarekin, eta hori hauxe da izan diguna. Gipuzkoako diputazioak egin zuen txosten batean ere, 2020ko abenduan egin zuen txosten batean, han adituek argi esaten zuten erlazioa ratioena eta kalitatearena hain zela erlazio handia, berrikusi egin behar zela, hau da, ratioak gehitu behar zirela esaten, bai. Baina ikusten duguna da, txosten hauek pasa egiten direla, eta autokritikarik ez dela egon, ze autokritika egiteak zaintza sistema eredua bera kuestionatzea ekarriko luke, eta arduradun politikoek hori da zuzen nahi ez dutena. Egungo zaintza sistemaren inungo kuestionamendurik egitea. Horixe, Aintzane Orbegozok esan diguna, irakurketa horixe da, ez dagoela autokritikarako tarterik, zuek ere ala uste duzue? Bai. Zenbatetan AJak egin dago autokritika. Dakogu ez dakit 40 urtetan bere euren parlamentua daukate gobernua, zenbat autokritika entzun duzu euren hitzetaz. Porque, izendatu alditugu pilo bat kasu, non beti besteek egiten dabe, eurak ez dutena egiten. Niri liluragarri iruditzen zait beti egotea informeak egiten, ni ez naz analista eta berak azaldu dagoena badakigu beran, barkatu, zuk ez badituzu errekurtsoa jartzen, ez dago pertsonalarik, orduan ez dago atentzio integrala ditzen dana. Atentzio integrala ez badago, jendea hile egiten da, errezago. Zezuk azken finean usten dozu pertsona bat isolamendu baten, gure nagusiak egon ziren isolamendu egoera baten. Non ezin zenuen bisitatu, non ezin... Karo, asko kadibidez, hor dago bebai, arrakala digitala, ez dakite nola erabili bideo bat ikusteko ere familiak. Orduan, egon dira, hilabete eta hilabete ez bakarrik konfinamenduan. Haizik eta geroago, zenolako protokoloak egon diren, kenik ulertzen dut talde batetik, bai,
eurak babesteko eta langileak, baina zer gertatzen da bai bere osasun mentalarekin, eta orduan bat gatoz. Osasun mentala eta kognitiboa egiten dauana da, askoz harinago zera deterioro hori egin, eta gertatzen dena, euren heriotza datorrela, askoz aurretizago. Eta horretarako behar da informe bat egin? No sé, niri barregarri iruditzen zait, Blanik eta behin. Nik izango nuke Osakidetzaren antzeko arazoa dela, ez da, inbertsio askoz gehiago, askoz aldaltuagoa behar dela, ez da, eta pandemiarekin oso argi ikusten da, ez. Zaharetxe pribatuetan, hori beste mundu bat da, baina publikoetan nik uste dut gauzak eskagarri asko ikusi direla, eta, lan baldintzak direnak dira, ez, grebak ikusi ditugu asko, azken urteetan, Bizkaian, Gipuzkoan, oso greba gainera gogorrak, eta irabazi egin direla azkenian, eta justiziak ere arrazoia eman diola gile askotan. Eta, hau zuzenean instituzionaldetik aldatu alda, hau borondate kontu bat da, eta nik espero dut, pandemiarekin zeo zer ikasi dugula, eta, itxoin beharko dugu, oraindik ez dugu gauza konkreturik ikusi, baina, instituzioen partetik pilak jartzen dituzten eta inbertsioa alditzen dugun, eske gainera, hemen bai poblazio arazo bat dekogu, adina gero eta altuagoa izango da, batez ere EAen, hemen hori gizarte oso zaharkituta dago, eta tendentzia hori badirudi gainera gorantz jarraituko duela, ez da? Hemen jendeak ez ditu aurrak eukitzen, eta arazo demografiko oso larria dago, eta, gauzako horrela, saiatu beharko gara ez, zerbitzu publikoak indartzen, nagusietan pentsatzen. Eta, gero, zaharetxe pribatuetan hori beste kontu bat da, hori beraiek kudeatu beharko du, baina horietan bebai kontrola indartu behar da. Eriotxe tasa izugarria ikusi dugu pandemian pribatuetan. Nik uste dut, lehenik eta behin behar duguna da politika publikoak zaintzaren inguruan. Eta hau, publiko maiuskularekin izan behar da. Bizitzak erdikunean jartzen baditu, zaintzak beste modu batean izan behar dira. Nik uste dut, pribatasun hori adibidez amaitu behar dela. Hori egon behar dela gobernuaren menpe, baina gertatzen dena da horrekin da. Gobernuari, nik ikusten zaitut oso itxaro pentsatzen dozula politikak aldatuko direla. Ni optimista naz beti, egia da. Egia esan da, nahiko eszeptikoa naz, EAJak egiten dituen, behitu nago adibidez, eta honekin laututa, zegero dator bebai, azken finean, pobreziak dakarrena, erregiaren inguruko aldaketak egin nahi dituela, eta EH Bilduk sartu dituela pilo baten behan da, eta ematen dau, hor, ala ere, euren aldetik, hobe egin alko litzateke, baina, hor dauzela, klaro, zer gertatzen da, saiatzen ari direla bakoitzean, saiatu direnean, honen inguruan eztabaidatzen blokeatu egin dabe. Ez dute nahi, eta azkenean grebetan sartu dituzte langile guztiak euren eskubideak bilatzeko eta harakatzeko. Gertatzen dena da, eurei, daukate negozio bat egin da. Nagusien etxe eta zaintzaren inguruan, negozio brutala dago. Bai pribatu, bai publikoan, azken finean, bai egia da, hor daudela ebaluazio protokoloak eta horren inguruan, gero pentsioaren inguruan eta bar, posibilitateako susartzea, baina oso zaila da sartzea bai publikoak diren plazetan. Zergatik ez dira haunditzen, ez dago dirurik, ez dozuen nahi dirurik sartu ezberdina da. Porque badago dirurik AHT jarraitzeko egiten. Inora ez doiazen tunelak, hor dauz diruat, pandemian, ematen du, jendeari, edo behar bada, biztanlegoak ez daki hori. Baina 1.000 milioi sartu zituen, pandemian, sartu zituen hor, zer egiteko. 1.000 milioi sartzen badozu, osasunean, nagusien egoitzetan, hezkuntza, izango ginateke, aurretik ginen moduan, Euskal Herria edonor etorri nahi zauela, ikusten zenolako bizitza egoera geneukan eta maila, eta inkestetan ikusten ari da, zelan gure bizitza maila, berantza doa. Ja ez dozu entzuten Errioxakoak zetozela, Burgosekoak zetozela, Kantabriakoak zetozela Osakidetzara.
Ze gaur egun ez daude rekurtso berdinak. Eta jendea badaki. Baina aurrekoan, zetozan. Bueno, zergaitik, horre neukan maila bat. Baina zuek, zuen politika neoliberalekaz, apurtzen eta hau privatizazioaren bide jarraitzen ari duzule. Zergaitik, zenolako interesak daukaz hor dauzen konsejeruak eta aholkulariak atzekaldetik. Karo, loturak hor dauz. Jendea ez datu, bueno, jendea batzutan lo egiten da, no? Baina, badauz, begibistan, loturak dauzela gobernuaren artean eta egoitza hauek kudeatzen duten enpresen, euren artekoak badauz loturak, baina? Baita ere agian hitz egin genezake ez, gizarteak zenolako ikuspegia duen ez, adineko jendearekiko. Horrek ere baldintzatu dezakelako, ez? Zenolako politikak, zenolako lehentasunak hartzen diren gizartean, zer uste duzue? Bueno, bai, askotan asko hitz egiten dugu, ez? Bai, adinekoi buruz, zaharrei buruz, beren beharrei buruz, baina gero praktikan erraz hasten ditugu, ez da? Eta bizi gara beraien bizi baldintzetan pentsatu barik, ez? Orduan nik uste dut eztabaida hori beti egon behar dela mahai gainean, ez? Eta beti pentsatu behar dugula, ez? Eske gainera gizartearen zati oso handi bat dira, eta lehen esan dudan bezala, tendentzia hori dirudi irreversiblea dela, ez? Eta orduan, bai, aztertu behar dugu, eta gainera ikuspuntu luze batekin, ez da? Hau da, lehen esan dugun ekologiarekin gertatzen den bezala, ez? Badirudi beti pausu bat atxetik gabizela, eta pandemia bat heltzen danian arte ez garela konturatzen bizi baldintzak dauzen zaharetxetan, ez? Edo zenolako beharrak eta zenolako bizitzak daukazen adinekoak. Hemen berriro ere, etorkizunerako politikak hasi behar gara prestatzen, eta berandu gabiz. Orduan nik uste dut plan integral bat, eta ez dakit, 10-20 urteko begiradarekin martxan jarri behar dela, ez guztiz. Eske goera okerrera entzungo da, hau ez da bapatean aldatuko, eta bapatean oso ondo egongo gara berriro, eta gizarte ez dakit, eta gizarte gaztea eta langilea eta hau ez da gertatuko, ez? Gero eta erretiratu gehiago gongo dira, eta, hor arazoak sortzen dira, ez da? Nola ordaindu pentsioak, eta, badauz konponbideak, Badauz konponbideak, baina, borondate politiko kontua da, ez? Eta nik uste dut kontsentsuak ere, kontsentsu oso zabalak eta globalak bilatu behar direla, ez bakarrik instituzietan, baizik eta gizartean orokorrean. Gizarte mailako arazo bada, gainera, ez? Etorkizun batera begira, guztiok igaroko dugulako, ez? Adin jakin batera heltzerako. Bai, oso positibistak zarien, nik ez dut uste. Helduko garenik edo heltzen garenean zeo zer hartuko dugun adibidez gizarte segurantzatik. Eta bizitzea sensazio horrekin ez da bat ere azkenean kolapsora doango zentu. Gertatzen dena da, horrekin lotuta azken finean nola piramidea inbertitu egin dan eta politikak ez dira hartu behar ziren momentuan badakigu ezin dugula hori oztopatu edo ezin dugula gelditu, baina bai beste politika batzuk egiteko adibidez pentsioekin lotutako sistema horrekin beste zergamota edo garapen bat egitea, gertatzen dena dabe bai, hainbat gazte eta gazte, gero ezin dutela ezer sartu dinot, pentsioak azkenean dakarren kutsa horretara, zez daukaten lan aukerarik. Karo, zuek zagozi esaten, zelan egingo dugu nagusiak gauzak ordaintzeko, baina gero gertatzen dena da, 30 urte deko zuzala, eta eskatzen duzuela 2 gradu, 2 master eta 10 urteko esperientzia eta inozu. Zelan egingo dut, ez? Hau gertatzen da, eta egunerokotasunean dago, eta ni adin bat dekot, baina batzuk datoz, eta ni prekarietatea bizitzen badot, ez dut pentsatu nahi 20 urteko bat, edo 30 urteko batek. Orduan, da como, zelan konpondu aldo zuek oztopatzen dozuen sistema, ez dozuelako ematen aukerarik, lan egiteko momentuan eta lan egiteko egoeran dauzen pertsonak. Eta ja berba egiten dut, eta ja jaitsiko naz beherago. Eta horrotukot, estrangeria legea adibidez. Zelan dauzen pioak gazte,
aportatu aldabienak, lan egin aldutenak, etorri direla lan egitera, baina lege batek esaten dotziela ez dekozula hau egiteko. Bueno, orain aldatu dute, pizkatxo bat. Da trampa bat, horren inguruan beste egun baten egingo dugu, baina da trampa hutsa, zeusten dotzea bakarrik residentzia, baina ez lanean. Orduan, gertatzen dena horrekin da, gero bai, adibidez, demografiko krisi hori saiatzen konpontzeko, ez daki, gogoratuko duzue zedeia egin zuten migrantzailei, ja, estereotipo horren inguruan, no, ez que umeak dakartzate, ez como, a ber, hola, gelo, nahi dozuena da bakarrik, eurak umeak izatea, bakarrik elikatzeko lan sistema. Eta hemen dauzenak, eta gure, hemen jaioak, ona, etorri direnak hainbat, oindela 5, oindela 10 urte eta paperik ez dauki esanak eta ezin dutela izan gizartearen parte. Orduan, zergaitik ez dugu, no? Porque gero sartzen dira kompetentziak. Bueno, ez que hau ez da nirea. Bueno, ez que hau da ez dakit norena. Eta orduan, kompetentziak direla eta, gertatzen dena, bizitzak blokeatu egiten dirala. Eta horren inguruan, gero esaten du, ez que ez dago dirurik. Claro, ez que ez dozue aukera adibidez parte hartzen eta horren inguruan gauzak ondo egiten. Niri ederto iruditzen zait, migranteak ongi etorriak izatea eta migranteak etortza Euskal Herrira, ez da, baina egia da, baldintza batzuk bermatu behar direla, ez? Hori, lan baldintzak, residentzia motea eta, nazionalitatea beha, ez, tokatzen da nian. Baina ezin dena egin, hori da, jendia ona etortzea eta esaten ditzea, ez? Eta oso, bizi baldintzak azkarretan, subsistitzea hemen, ez? Orduan, horretarako beha, plan batzuk behar dira, ez? Karo, ezin duzu jende asko ekarri eta gero oso txarto tratatu eta ez emoninolakoa etorkizunik, ez? Eta horretarako regularizazioak behar dira guztiz. Eta nik hemen ikusten dena da kapitalismoan utxune bat, ez da? Azkenean kapitalismoaren logika zein da lana. Baina, gazteek edota migranteek edota jendia orokorrean lana aurkitzen ez badu eta ez badu etorkizunik, sistema kapitalismoaren logikoan, azten dira, utxuneak eta krisi oso larreak gertatzen, ez da, eta sistema bera, igual azkenean momentoren batean ezin delikatu, eta horregatik ikusten dugu gain bera hau, ez da, orduan nik uste dut sistema dela. Kolapsoa berri nore. Getzaldatu behar dugu eta Biarritzera goaz, izan ere badakizue igande honetan hasi dela munduko pilota txapelketa, bertan Biarritzen Euskal Herrian 5 kontinentetako 36 selekzio lehiatuko dira, tartean 91 euskal pilotari, baina ezingo dute egin, hori bai, euskal selekzioaren izenean, ez delako ofiziala horren aurrean, protesta antolatu dute igande honetan, eta 11ko lantaldea Ibai Zabala pilotariarekin izan da, eta hauxe da, esan diguna. Esku dago beti instituzioen eta eragile desberdinen esku. Kontua da, horrez gain pilotariok ere gure partetik jarri behar dugula eta ez duelako balio ez beti parekoaren begian jartzea fokoa, eta orduan pilotariok ere nik uste bide bat izan litekeena, daukagun aukera behintzat indar egiteko da uko egitea, behintzat gureaz den selekzioarekin jokatzeari eta hori da nik zabalduko nuken deia pilotarien gan, eta hortik aurrerakoa instituzioi dagoki. Izar. Aurrekoan gelditu naz esatearekin dana hau konpontzeko behar dana da nazio soberanismoa. Gurea. Orduan gu izatea gure kompetentzia guztiak. Eta adibidez, gai hau da, beste ertz bat, azken finean ez deko badeko gure selekzioa, baina ez da ofiziala eta ezin da joan hainbat joku olimpikoetara, edo ez dakit zergaitik, ez gaituztelako nazio moduan errekonozimendu hori egiten. Hortik hasita, jakinda, gu gure nazio soberanismoa izango genukela, orduan bai hartu alditugu, hainbat politikaren inguruan gureak eta guretzako eta gure jendearentzako hoberenak direnak pentsatzen ditugun politikak. Zezu dinozuna. Niretzako izango litzateke, adibidez, lege de extranjeria hori derogatzea. Eta gurea egin behar da, baina harreratik begiratzen, ez penalizazioaren inguruan. Eta berbain aldugu pelotaren inguruan, gimnasiaren inguruan, saskibaloi. Berdin dio, futbolean badakigu hainbat urtetan, eta ikusten dugu zelan mugitzen dagoen hainbat jente, San Mamesera datozenean, ze normalean jokatzen da, gure selekzioa jokatzen da San Mamesen,
Eta ikusten dugu zelan betetzen da. Zergatik, errekonozimentu bat, gizarte mailan errekonozimentu bat dagoela gure ofizialtasun horretarako. Zergatik ez pilotan, zergatik ez hainbat kiroletan. Gu nazio bat gara, esaten dana, sin gobierno, pero con patria. Orduan, da bilatzea, eta jendea bai geroz du sartzen. Jendea aizkatzen dago adibidez, bai euskal selekzioa izatea, adibidez politikan aritzen ez direnak, edo esaten dutenak apolitikoak direna, baina hau da politika. Zure nazioa bat izatea, baina nazio horren kirol talde batek ez izatea ofizialtasunik hori politikaren ondorioa da. Orduan, jendeak ez du loturarik egiten. Bai, ados, egia da, ni bebai ados nago, tresna eta erreminta gehiago behar ditugu, subiruntasun hori bilatzea, azkenean barazoi erantzun hobeago bat emoteko nik argi daukatez, eta gero ja kasu konkretu honetara juten, nire oso tristi iruditzen zait, pilota mundiala miarritzen gainera izan da, euskal selekzio bat ez ikustea, ez oso tristea gainera, pilotak duen tradizioa eta saletasuna euskal herrian, oso zaila da ulertzea, eta goratu behar dugu, hau akordatu egin zala, Madrideko gobernuarekin pasuak emotea selekzioan ofizialtasuna, baina, beste inkumplimentu bat da, beste, negoziazio horietan ikusten dugun Madridetik, guztiz, astuta gelditu dala, eta ez dut uste inolako esperantzarik eukialdugun, Espainiar estatuak ofizialtasun hori errekonozitzea inoiz ere. Eta ikusten dugu, parekatu aldugu Kataluniako, Espainia estatuan dauzen, bi talde indartsuak dira Euskal Herrikoak eta Kataluniakoak. Eta hau da, jesarri beharko lirateke, eta egitea, gertatu zen oin dela 5 urte saiatu zirenean autodeterminazioa egiten Katalunian. Hau, ez da, ematen dago ez dutela inolako ondoriorik atara horren inguruan bakarrik, hori legalizatzea, hori epaitzea, antolatu dauan pertsonak atxilotzea, baina ez dira jesarri. Nik uste dut, eta hau da nire, eta historian zehar ikusitakoa, eurak beldurra dutela, esaten dutena una libre, unida edo zakizer, hori apurtzea, horri beldurra daukiela. Nik ez dukot inolako arazorik, ikusi dugu Eskozian. Hainbat urtez egondako liskarraren ostean, jesarri dira. Ikusten dugu beste hainbat estatuetan. Jesarri egiten dira eta negoziat, Espainiako gobernuak zertarako. Gauzak ez badira konpontzen, guztiok epaitzen ditugu eta guztiok atxilatzen ditugu. Eta punto, ez da inolako arazorik. Eta hori ikusi dugu, zenolako Katalunia zen zen beste. Oso brutal izan zen, oin dela 5 urte gertatutakoa. Baina Euskal Herrian gaude pagiratzen pilo bat urtez. Eta hau... Baina eske hor ikusten da, Espainiar estatuan inoiz ez dela egon austura demokratiko bat, azkenian un diktator gaur egungo sistema, monarkia, eta dana, hori ikusten da, beste herrialde demokratiko batxutan, hori adibidez Erresuma Batuan edo Kanadan, normaltasunez egin dute hori, eta erabakitzeko eskubidea onartu da, ez da Quebekekin, Eskoziakin, edo beste kasu batxuetan ere, baina, hor ikusten dira oso argi, Espainiaren tik autoritarioak ez da, eta politika autoritariak, eta badirudi soberanitasun eta nazionaltasun hori ezin dela inoiz ere banatu, tragedia nazional bat izango zen, eta, mentalitate hori Madrilen, oraindik ere oso gogor dabil, ez da? Eta ez bakarrik eskuineko alderdietan, eskerreko alderdietan, berdin. Eta uste duzu Euskal Instituzioetatik presio nahikoa egiten dela gai honekin? Ez, niretzako ez. Nik uste dut, hainbat gaietan moduen, Eusko Jaurlaritzak jokatzen dau barean egotea. Beti ez jartzen Madri bere kontra, baina inoz aurre egiten benetan. Nik uste dut, saiatzen dira, gero bueltatzen garenari. Dirua bebai, dator Madridetik, orduan gertatzen da, ni blokeatu egiten badut alde bat, edo blokeatu egiten badut beste politika bat, horrek ondorioak izango ditu nire presupuestoetan. Orduan, klaro, gertatzen dena da, ez dira jokalariak.
Gobernuko agintariak ez dira jokalariak, ez dute, ez da beha postatzen en plan gogor esatera behitu ez gu nazio bat gara, gero bai, alderdi egun altzen da eta se nos llena la boca. Baina gero politika egiten da Madrilen, Madrilen menpe gaude, eta hor, hasten jaku Euskalduna garela, batxuri. Baina hori ikusten dugu zer gertatzen da. Eta gero, ez da, hori, dago, ni botatzen ditutalako puiatzuak, baina gero, kuidao, no? Baina ez nire aldetik, ez da kompromisu erreal bat Euskal selekziorako Eusko Jaurlaritzatik. Bai, egia da bai momentu honetan, Madrilen, dinamikak eta korrelazioak, entendimentu bat iritsi dala Euskal alderdien aldetik Pedro Sánchezekin, eta, Kataluniatik berdin Eskerra Republikanaekin, ez? Baina ikusi beharko dugu segertatzen da Moncloan gobernua aldatzen bada horren urtean, eta eskuina eta otreskuina heltzen badira. Horrek guzti galdetuko du. Ziur asko eztabaidagai eta solasaldirako gai izango dela hurrengo hilabeteetan horixe ere. Gaurkoz amaituta eskerrik asko Izter Castillo eta Miguel Aizpuru beste gurean izateagatik. Gardubetatik aurrera badakizu egunero legez eguneko albiste nagusiak Carolina Sores lankidaren eskutik ondizan. Ez naiz erorikoarik eraikotzen Herri guztiak utaz hitz egiten Beti nire saltzen nahi dudan egiten Marko txiki hoiokin dute guztitzen